Ezakor, ez dakit, novela bat aurkestean, novela bat idaztean, garrantzitsua da konpasaren horratza nun ipiniz. Hau dago, non dago mina liburu horretan, ez? Non dago, zer min, zer zauri, zer orbanek eramaten zaituzte liburu bat idaztea. Behar bada, bueno, hain asko eta dela gutxi ma liburu batean, liburu bat eta literatura nazten hotz egitugu, eta horretaz asko zein genuen ma liburu batean. Behar bada, literatura eta liburua bere izan duena mina da. Oda, mina erauzia izan zaion liburua, liburua da, ja ez da literatura. Literatura izateko egon behar dut min bat, horrazaren, konpasaren horrazan nun bait ziztatu bat behar. Kasu honetan, konpasaren horratza min ematen duen puntu hori non dago, ez nondik zabaltzen da historia, non hasten da marrazkia, non hasten da zirkuloa. Ez hasten da arrazoi sentimental eta literarioen gati nagusiki laroi garren amarka da. Laroi eta iru garen urte, mila betzirion, eta laroi eta iru. Ni laroi da iruan sortzi urten euskan. Baina, bueno, nola baita azten zea esnatzen mundu babestu batean bizitzea, aurraren munduan bizitzea, baina norbait azten zea esnatzen edo ikusten gauzak batzuk, ba, normaltza jotzen dituzunak edo, baina bueno, horrela izan direlako beti zure bizitzan. Baina, ba, denbora egin jabetzen zenak, ba, ez zela hori dena normaltasunez hartu dira, ez? Orduan, hori ingerezako momentu hori, konpasaren momentu hori, ez, laro gita hitu bat da. Umea zean ean, bazeak indik, zein da gogoan duzuen lehenbiziko estatu betutako presidente. Pues, niko gogoan duena Ronald Reagan da, ez. Ronald Reagan, umetan, ba, Ronald Reagan da estatu betutako presidentea, eta zuk espero duzu estatu batuak beti existituko dira bezala, ba, Ronald Reagan ere beti existitzea. Sortzi usta ez duzu da hori da zure mundu ikuskera. Eta gero, inkluso esango dizu, ba, Ronald Reagan, nek usten dionean presidente izateari, pena hartzen duzu da. Ume bezala, pena. Zergatik ez konsiderazio ideologiko bat, jakina, bezik eta bueno, zurea zaroko zoru finko bat, kendo egin zute, bai da, estatu batu dako ez zuten beti, hor jarri ezin dute, baina jarra nahi dira ez da. Bueno, umearen, laroi garen amarka dako nire, nire horre hori etzapenak, irrogeita margaren amarka dago hori etzapenik ez dara. Naiz eta bai bost urte bizi izan, bai guzti hori etzapen hori ja erdi asmatuak edo erdi lausotu direla, baina laroi garen amarka dago bai. Orduan behin, min hori identifikatu eta abiaturik, esango duke, nik aukeratzen dut hor, garai hortan, larrogeita iruan, hogei urte, dauzkaten personaje batzuk aukeratzen ditut, ez. Eta une hortatik aurrera sortzen da, ba, adiskidantzazko historia hori. Pertsonaiak fikziozkoak dira, historia fikzioa, baina jakina, bai pertsonaiak eta bai historia jarriak izan dira, larrogei garen hamarkadako ispilu deformante batean. Eta izpilu horretan ba, identifikagarri egingo dira larroi garen hamarkadan eta Euskal Herrian bizi izan zuten edo ezagutzen duten edo norentzat. Hori da asmoa. Izpilu, fikzioaren izpilu deformante hori delako nire ustez, edo nik dakidan ez, edo nik dakidan eran modu bakarra realitate horri finkatzeko. Ez. Ni ez naiz kronista, naiz kazetaria, ez nuke asmatuko. Laro egaren amarkadako kronika bat egiten, ez nik egiten dakidana, zer da, dakit fikzioa, eta ez zer fikziozko arma horiekin benetan finkatzen dela, korkak esan duen bezala, ez da, inolako epifania, edo garaiaren irakurketa ba, zer bat ez, definitiboaren alegin, bat behizik eta momentu une gertaera jakin batzuren kontaketa. Eta gaur egun, ba, storytelling, hain itxusia den izolita inbestera ditzen dena, gure historiaren eta historia berriaren storytelling hortan, ba, bueno, kontatu zeko gogoa daukagun hainbat gauza, ba, horrein ikan dizen zek kontatu gabe, edo nahikoa kontatu gabe daudela.